Euskaraldia bertan da. Kaixo Deustu, gaurkoan laugarren eguna dugu eta ni banoa Atoan ariguneetako jendearekin hitz egitera. Ea gaurkoan ahobizi edo belarri presten bat aurkitzen dudan bertatik. Goazen! Bueno, iritsi naiz farmaziara. A ber, zer aurkitzen dudan barruan belarri presten bat edo ahobiziren bat. Ikusiko dugu. Nekane naiz, Eta ni Teresa naiz, Laudiokoa. Bueno, neskak, eta kontatu al diguzue nola ari zareten bizitzen euskaraldia hau farmazian langile bezala? Bueno, aurten gauza apurtxu bet flojoago dau. Aurreko euskaraldian mugimendu gehiago nabaritu gendun, baina bueno, baita ere aurten dagoen espezialki bizitzen ari garen egoera hau, ba, bueno, bere gorabeherak ditu eta baita ere ulergarria da. Ez dakit igual. Bai, agian igual jendea, pues, ni belarriprest naizenez, erderaz hitz egingo dut. Igual este año, pues, con la situación que tenemos, pues también para vosotros es mucho más complicado. La gente igual se ha enterado menos de que ha empezado el Euskaraldia, a pesar de que lo habéis hecho muy bien en los medios, pero es verdad que esta situación no ayuda a que la gente se entere y se anime. Entonces, pues casi desde la farmacia tenemos que a veces recordar a la gente, pues, que ha empezado el Euskaraldia. Baten bat bai, behar bada bai, baina ez asko bez, eh? Eta aurreko euskaraldian? Gehiago. Gehiago, bai. Orduan konparaketa hori... Konparatuz bai. Aurreko euskaraldian animo hobeagoa zegoen eta saiatzeko gogoa be bai. Ez dut igual, bai. Eta neskak, bukatzeko, zer esango zeniekete parte hartzen ari diren horiei, oraindik igual guztiz animatu ez diren horiei? Jo, ba, anima gaitezela, ze gauza politxe bat da. Bueno, yo lo que le diría a la gente es que cualquier cosa pequeña que hagamos es importante, porque a veces, pues bueno, hay gente que no sabe hablar mucho euskera, pero a nada que hablemos, aunque nos saludemos, nos pidamos en euskera, intentemos hablar un poquito en euskera, al final, poquito a poquito, pues es mucho. Y que la gente se anime y que no tenga vergüenza en hablar en euskera, en intentarlo, y si no nos entendemos en euskera ya hablaremos en erderaz, pero que la gente lo intente, porque es muy importante. Gero arte! Gero arte! Gorputzarrik ez da bizitzeko libre.